Bueno, orain azalduko izuet zelan erabiltzen den ajustes edo setting, bai, aplikazioa edo. Orduan, klikatu eskero irekingo dugu, eta hemen agertza izkigu, kasu honetan, zer konfiguratu dezakegu, ezta? Wi-Fi-a, bale, kasu honetan ez daukago aktibatuta, baina interruptore baten moduan si eman eskero, konfiguratzeko, bai, hemen eskuinako panteak agertu dezkigu, bai, buscando redes Wi-Fi, eta agertuko da, ditugun Wi-Fi motak. Sakatu eskero, konektatuko gara nahi dugun Wi-Fi konexiora. Bako beste bat garrantzitsua da Ethernet. Hau, tablet guztiak ez daukate. Kasu honetan, honek bai, kasu honetan, bai, Ethernet konexioa duelako. Beraz, kable sarea erabili nahi badugu, beti kendu beharko dugu Wi-Fi-a, zer bestela Wi-Fi-arekin saiatuko da konektatzen, eta piztu beharko dugu Ethernet. Eta ja, datuak Etherneten bitartez eragiko ditugu. Uso de datos jartzen duena, hemen agertzen da, bai, interneten ibiltzen garenean, ze datu motak ditugun eta abar. Kasu honetan, ez da beharrezkoa. Eta mas. Bai, modo avión, hegazkinean bagoaz, VPN da internet puntu bat egiteko, zona wifi portátil eta redes mobiles, tableta router moduan erabili badugu, hainbat aukera ditugu, baina hori aurrerago salduko dugu. Gero, dispositiboa dituen gauzak konfiguratu ere daitezke, bale? HDMI konfiguratu dezakegu, soinua, beti, sakatu eskero, beste aldean, agertuko da, ezta? Volumena, vibrar, sonar, teklak eta alako gauzak, ezta? Pantalla konfiguratzeko, bai? Brillo, fondo de pantalla jartzeko, zenbat inaktibitatera pasatzeko zenbat segundu behar diren, almacenamiento, hau da, gure tabletak zelako espazioa daukan libre, kasu honetan bakarrik hau erabili du, eta ze aplikazio erabiltzen duten memoria gehien, koloretan, grafika bat da, bateria, bale? Bateriaren bai kontsumoak zer eramaten duen, bai pantailak, tabletak, aplikazioak eta agertzen dira, eta hemen aplikazioak. Hemen agertzen dira aplikazio guztiak, bale? Eta hemen hau da aplikazioak instalatu edo desinstalatzeko modurik egokira aurrerago salduko dugu. Beherago, badaukagu servicios de educación, GPS jartzeko. Seguridad, garrantzitsua, bale? Edo zer gauza segurtasunez egin nahi badugu, bloqueo de pantalla edo información eta konfiguratzeko. Idioma y entrada del texto. Hemen, bai, hizkuntza jartzeko, hizkuntza zuzentzailea eta abar jartzeko. Eta kopia de seguridad. Hau garrantzitsuago da, reset bat inbaro dugu, espada noiz baiten, bai, gure datuak beti gordetzeko. Gero badaukagu sisteman, fecha, hora, accesibilidad, opción de desarrollo, información del tablet, hainbat datu konfiguratzeko, eta hemen badago kuentas, oso garrantzitsua, bale? Hemen da, Gmail kontuak edo email kontua konfiguratzeko modua. Hemen konfiguratuko ditugu, eta gero, automatikamente, mezu guztiak tabletera helduko zaizkigu guk ezer egin gabe. Oso garrantzitsua.